lehenengo puntua da aurreko aktaren onarpena dagokio, akta da apirilaren 29. Hau da, ohiko osoko bilkura. Bildu, zer dugu? Ez. Ez da. Bigarren puntua, Gatikako herri antolamenduko plan orokorrari behin-behineko onarpena ematea, hala badagokio. Bai, hau da tramite bat emoten da, esan dugu moten pasadan astean. Ja goiko mailako erakunderi eurena bosa emoteko, esan berdena gainera. Oskatuten hasiko da. Bildu? Bai, guk gure iritzea gure dugu eta aktan horrela jasotzea gure dugu, bale? Guk publikoki behin baino gehiagotan esan dugu, ez gauzela ados zuek egintosunen hirigintza planagaz. Herri honen etorkizuna diseinatuko dagoen plana herritarrakaz batera inbarko litzatekela pentsetan dugu, euren parte hartze zuzena bermatuz. Baina, sari egon horren alde, beste interes batzuei begirago sari eganera eta horretan oinarritu da zuen plana, beraz guk ez dugu plana babestuko. Horrez gain, pasaren astelehenean, apirilaren 27an jaso genuen dokumentazioa aztertu ostean, hau esan gure dugu. Alegazioei dagokienez, kuriosoa da, zenbat bider onartzen diren partikularren alegazioak euren terrenoan etxe gehiago egin izateko, gehienetan justifikazio berdina erabilita. Urbanizazio kargari errezago egin izango deutziela aurre, ez? Suposatzen da planaren hasierako onarpena egin zanean urbanizazio kargak ondo kalkulatuta goazala, legeak alan agintzen daudelako, ez? Hainbeste etxe egiteko etxe eskubidea badekozu, hainbesteko karga hartu behar dozu, beste gauzak egiten espaloiak, edo diritguneak, edo dan alakoa, ez? Eta, argi dau jabek beti gureuko dabela etxe gehiago egitea eta karga txikiago hartzea, baina udalak kasu guztietan eskariak onartzea susmagarria da gure ustez. Alegazioei erantzuteko txostenean irakurri dugu, el Pleno acordará ubicar la edad conforme al informe del consorcio, que es a quien compete decidir su ubicación. Lehenengo eta behin, aholkatu baino, esan ginke agindu egiten dotzola plenoari zer erabaki hartu behar dagoen. Toma, ja. Eta bigarrenik, horretarako argudioa da, partzuergoak edarra egin behar dauenez, berak ikusiko dauela non. Toma, ja, berriro. Ez? Denok dakigun moduan, partzuergoak erabakiten dauen non egin edar bat, errepide sailak erabakiten dauen moduan non egin errepide bat, edo udalak erabakiten dauen moduan non egin etxe eskola bat edo polikiroldegi bat, ez? Baina horrek ez dago esan gure ustez, edo zer edo non egitea erabaki aldanik. Bestelako administrazio sektorialen menpe dagozelako gauza asko, ez? Ingurumena, ura, basoak. Arlo horretan, depuradoraren kasuan, urak deko eskumena, ezta? Urak abisatu dau gauzak ez direla ondo egiten ari, eta berretzi egin dau, guk ulertzen dugun moduen urtarrileko txostenean. Eta, urak dino edarbarri egiteko kokapena egindagarria dela, eta ganera flujo preferente deritzen gurean dagoela, eta ondorioz horrezin dela zer eraiki. Ordan ez dakit guk planteatzen dugu, ez da astakeria galanta uraren txostenari muzin egitea eta holako modu traketxean gainetik igaroten alegintzea. Gauza bera apazten da industriagaz. Lehenengo eta behin, plenoari aginduten dako mesa dagoen lekutik kendu behar dela. El acuerdo plenario debe ser la desaparición de mesa del centro del pueblo y el plan de compatibilización de Villela, permitiendo que ese plan de compatibilización sea el que elija las hectáreas más adecuadas. Inon be ez da saltzen zegaitik kendu behar dan mesa, baina derrigorra da. Ganera, PTP eta PTS-en aipamenak egiten direz, zeinak argi eta garbi izaten da ben, Gatikak ez dauela industriarik behar, edo askoz gitxia behar dauela, baina talde redaktoreak, inongo azalpenik emon barik, guzti horrein ganetik igar, eta esaten da askoz hektaria gehiago kalifikatu daiteke zara. Ikusgarria, ez? Orduan, guk egiten dugu zen galderak argiak dire, urak aipatzen dauzenak beteten dauz planak? Baina da ez. Bestelako txostenetan aipatzen direnak beteten dauz planak?
Galdera bat egiten duzu, edo txostena eskatuten duzu, emongo batzu, edo ez Pues, dakiz galdera bat gure egiten duzu, ni petzat horrekan gai guztiek ja nahiko aztertuta, ozela, ja kantzagarria. Bai, asko duzu, ja. Bale. Erantzun aldoste idazkariak galderari, mesedez? Urak baipatzen dauzenak beteten dauz planak? Urak gomendiak egin ditu planen sartzen. Ez dela, urak alegazio fase bat egon zen, urari jakin ziakun eta urak egin dut bere konklusioa. Eta planak? Konklusio horiek bidali diez arkitektu taldean. Eta planak betetzen dauz? Eta orain dino, gehiago ere egongo dire, ezta? Ni uste eta zeu zer esan behar badaua urak edo Eusko Jaurlaritzan esan dugu moduen lehen tramite bat horra gora bidaliteko eta ikusiko dugu ia zer dino, edo ez? Orduan betetzen dauz? Ez aitarri dauz. Zerrentik ipinen duzua horman kontrara idazkaria? Zerrentik ez duzu galdetuten teknikariaria pasadan astean egon da? Barkatu, baina nire asmoaz da inorri nintea hormaren kontra, nire ustez, oantzearen danok entzun dugu moduen, 8 edo 10 bider ingiru galdetu zezu gauza bat. Bueno, pleno direlako galdetzeko eta komisioa informatiboa direlako eta teknikariak dako zelako horretarako, teknikuko... Eta zuk ez errezbadera zuzuteko erantzun dira. Nik ez dakit. Nik ez dakit. Pues orduan ez dakit nordabilen idazkari horren kontra eminten. Bueno, nik idazkariaren txostena irakurri dugu, baina ez aigu garbi geratu, horregatik galdetu dutzet. Ez dut uste hain zaila denik erantzuna motea. Idazkaria bertan ipini du azken finean, idazkariak egin txostena izan da prozeduraren inguruan. Prozeduraren inguruan nik ipini doa zerritarek egin da esan amaga delegazioak, eta baita ere ipini doz organismo sektoriak egin da esan konklusio nagusia. Gauza da konklusio nagusia, suposatzen da, gero hemendikan aurrera onartzen bada beste pausu batzuek emango diez, Eusko Jaurlaritzak txosten bat egingo dau, eta ingurumen saila beste txosten bat egingo dau, eta baliteke, gauzak horiek ez badiez ondo lotute, gero agiri gehiago edo gauzak aldatzeko eskatzen. Orduan, zure ustez planak ez dau beteten uraldeetako konklusioak? Hombre, nik uraren eduki tekniko horiek zehatz-mehatzen antzuteko, nik egin dut prozeduraren inguruan txosten. Mesako lurkutsatuen gainean esaten dana ere, harrigarria da. Onartzen da eskola egiteko deskontaminatu behar dela, onartzen da eskolan egitea erabakiteko deskontaminazio hori aurretik eginda egon behar zala, baina batean, mangatik karta bat ateratzen da, eta dino ingurumen sailak baimena emoten dauela hirigintza planean hori egiteko eta deskontaminazioa geroago egiteko. Irakurten dut, la obligatoriedad de obtenerla antes de la aprobación definitiva del PGU podría ser salvada en base a la instrucción número 1/2.013 del 25 de abril del viceconsejero de Medio Ambiente, pero en todo caso será necesaria antes del inicio de las obras que se prevean en tal ubicación. Hau da, gure ustez, baloiari ostikoagaz aurrera jo eta atzetik datorrenak konpondu itzala sortzen diren arazoak. Gure ustez, txapuntero batzu sari. Urtetan esari kapaz izan gauzak behar bezala egiteko, orain plana presaka gure osuela onartu, teskundiak datozelako, baina hau ez dago gondo egin. Eta uste dugu zuek badakizuela. Eta azkenik beste gauza bat salatu gureko geunke, ze, izkutuan ibilizarie, guri inolako informaziorik eman barik, pasaren astera arte ez dugu jakin izan pleno hau legegintzaldi honen barruan ingo zala, eta, en fin, argi dago dana lotuta eko zuela, baina jolin uste dugu minimo batzuk bete behar direzila, ezta. Hemen, alegazioei erantzuteko txosten honek apirileko data deko, ordu guztietan, hemen goiburuan agertzen da moduen, baina gero amaieran martiaren bateko data deko. Orduan, guk ez dakigu egia esan zein dan benetakoa, ez dakigu noiz egin dan txostena, baina bilduko zinegozioi hau apirilaren 27an mondazku, ondino plenoan eztabaidatu eta onartu barik, eta gure galdera da nola demontre egin alda memoria bat, memoria barri bat, planaren behin-behineko onarpenerako alegazioen erantzunen data bardinagaz,
Baldin eta memoria hori egiteko agindua plenoak eman behar da dau, alegazioei erantzuteko txostena eztabaidatu ostean. Memorian gainera uste dugu guzurra esaten dela, aipatzen danean memoriarako kontuan hartu dela plenoak emoniko agindua alegazioak ikusi ostean, plenoak ondino espada ozer esan. Tira, adar jote, gala. Eta amaitzeko, dut duke esan bebai, herri euskaldun batean gauzela, udalak euskaraz funtzionatzen dagoela entzun dugula askotan, baina berriro be dokumentazio gehiena gaztelaniaz aztertu behar izan dugula. Oin bai, amaitu dut. Zuen boskamena, ez ez? Bai, argita garbi zesko garo dira. Eta hori, ez da esku argi lotu, eta hori bai gure dugu bebai hartan jasotzea, planak aitatutako legeak betetzen dauzen ala ez. Bueno, gure baietza kondizionatu izango da. Ze kondizionata azken orduan presak edo dana da, badago arazo batzuk kontenidun eta orain arte salatu edo alegatu dugu zenak eta mantentzen direnak akatz berdinak egiten eta horre zuzen akatz oso bitxia dire, baina akatza dire guretzat trascendentzikoak. Abaromendi da Loiuko mendi bat eta Leuromendi da Gatigiko mendi bat. Ez da berdina Abaromendi edo Leuromendi, adibidez. Ez da berdina Mungialdea edo Uribe Butore, bakoitza bere izena deko. Eta RQR horregaz letaniez, abantzetik gaur arte. Eta esaten bada, nukleo ruralak ez dire leikuten, ez dire ikutu behar. Eta ez dire ikutu behar, eta ez dire agertu behar. Bai ez dire agertzen inoen, bere, hau da nukleo ruralan delimitazioa. Ikusi horrek arabatua. Honek akatzak ez dire, da itxi, edo egin seguzuna, baina honek txorrada izango dira teknikamente, ez dakit. Ez dut dominatzen hori. Baina, hau da, delimitazion de nukleo rurales, hau? Errakuntzak. Errakuntza, baina ez gau plano ez duzu begina. Ez dugu nintzen ezer. Azkenean horrek konponuteko modu dagoa. Diputazioa badaino, Ria de Butron, batzutarako diputazioa da, jamaikoa. Gure ekipontzat, honek Bildu eta OAN-ek eta PNV-ek erabaki duzun ekipontzat, Ria de Butron da, Ria de Plencia. Eta Plencia anago da. Bere garaian independentzia lortuko zuen, baina dago. Gatik hau da. Daino nik, ez dakit. Beste gauzazko ez dekot. Ze beste komentario guztik egin da dekuz, eta bere momentuan alegazioak egin duguz, baina nomenklatura, non gauzen, esan beharko da gaur hori. Independientemente de euskaratu alda edo ez, edo itzultzaileak ekarri edo ez, baina mekagoen diez. Garrantzitsua da, euskarako testoa izatea bere. Ze igualan ez da bez egingo horrek akatza. Eta hori da gure kondizioa onartzeko, zera. Horrek akatza zuzentzea. Bale, apuntaldozuz edo zeintzutilen akatzaka apuntaldozuz. Beste alde batetik, ni ados nago... Akatz urteak epatu duzu ziruiak izan dira. Bueno, gero pasako. Bai, pasako zutaz, ez dago bai, hori da, nukleo ruralan zera, delimitazioa planoa, da, plano asko dago zanen, asko esan enteraten. Honegaz, zeragaz, ademaz, neurriaz. Baina ezke hau, hemen ez dago delimitazio hori. Hemen raiak, ezakit, hori ordenagailu da. Lortaratu da, Bota zeizango da, baiezkoa, ez eskoa da? Baiezkoa argi da. Gu kompromiso hartu dugu norma honek aurrera eroteko, nahiz eta gure zera inicialmente ez izan. Gure ardura inicialmente ez izan, ze hau pasan legedian egineko zera da, akordio da. Eta pasadan ez arterako legedian egineko kompromisoaren eraginez sortutako norma. Baina, beste alde batetik, herrirantzat badakigu argiago dela normatiba txar bat edo, erdi txar bat egitea, ezer ez egitea baino. Eta ganera, honen kasuan, eskolak posibilitaten ditu,
eta beste gauza asko, eta hori proiektua guk aurrera eramango du. Beraz, bai. Ez da gitzuek, seguru dauz? Guk bere bai, baiezkoa dugu, baina... Ez nire esan da, arteko abantean esan hor moduen, azten nire nintzen eta koherente izan behar naiz eta azten nire nintzen. Guk esan gure dugu, baiezkoaren argumentazio modure, beste taldeen iritziak errespetatzen dugu zela, guretzako iritziak bai dire, batzuk ez daukatelako arrazoi gure ustetan, egon daitezkeen akatzaz aparte, egon badauz horrek konponduko dugu zela, baina horretaz aparte, gure taldeak denbora askotan bildu izan dauz arau honek, eta guk erantzukizunez jokatu nahi dugu, eta gaurkoan onarpena edo baiezkoa emon, gure ustetan arauak direzelako herriak behar dauzen tresna oso garrantzitsuek, eta horregatik baiezkoa eskatzen dugu. Orduan, abstentzioak zenbat? Nire ez da? Aldeko botoak? Hiru. Eta zuri. Eta kontrako botoak? Gurea, biak. Eta, igual aipatu gure borronke tresna garrantzitsua dela eta arau txarrak edo erdi txarrakaz konformetzen zariela, baina, guk beti arau onak, edo guk ikusten dugu zena onak defendatu izan dugu zela. Ez dugu ikusten zertan izan behar diren txarrak edo erdi txarrak. Eta pasaren legislaturan aukeratu bazan talde redaktore bat, eta ez izan zuen gustokoa, nik uste dut legislatura honetan aukera egon dela hori aldatzeko. Ez hauen bete, berak egin behar zauena, eta bengo legislaturan zuek luzaten dutze zuen kontratua horreri taldeari, orduan ez dakit zuen erentxe gaitik. Ze arazo... Zuen boton erentxe gaitik. Ze arazo guztu zuen hor. Ostantzarekin bargendu indemnizazio bat. Nik uste dut lau urtean konturatu zero alpegi gorra deko zuzu. Hemen leko goz eta dela. Eta normak egiten dira honak lan duten bada eta taldeak lan egiten bada. Baina begiratzen ez badire eta ez bada egiten alegaziorik, eskorraziorik eta egiten diren alegazioak badide, por simple klientelismo politiko, ez de funtzionatzen. Ze esaten duzu gauza bat eta kontrakoa. Eta holako alegazioak ez da soluziorik. Eta enterako zinen, ez da? Hemen ordaindu behar dena da, pasadenean egin diren akatzak, ordaindu bertu urroko legislatura. Hori kontuatuko zinen. Bai, noski. Orduan... Orduan ze esateko dago zu? Esan dutena, gut. Errepikatu behar dut. Bai, ulertu dut zuzuko, zelako alpegi gorra deko zu. Benetan, Ez, eta nik aipamentxo bat egin gure motu, ez da? Nik uste dut, ez dela esaten nire usena, baina hemen bai ganean jarri da, uste dut, aunque ez esan. Eta, esan gure nauke, norma honek ez dira nire sasoian egin, nire etxekoak deretsua daukate defendatzeko euren gauzak, pentsatu dabe egin behar esan dabela, egin dabe, nik ez dakiz zer egin daben, eta, triste da niretzako, zure eritxia bada, alderdi guztiaren eritxia bada, pentsatea ni hemen olako gauze baterako etorri nazera, niretzat triste dut. Guk arkideko guk ez dugu esan horrelakorik egun, alegazioen inguruan eta aspektu teknikoen inguruan, horretara espezifikoki behar duten talde tekniko baten kriteriora eta irizpenera itxi dela, totalmente objetiboa izen dela, beraz alde horretatik nahi, gure babesa badakizu badekusura. Baina, memorian ipinten dagoen agaitik ez? Memorian ipinten dagoen agaitik gure etzikostasuak bai. Eta arau txarren inguruan, arau txarrik onartzea bestelako gure goitik dauzen erakundeen partetik behintzat ez dira itxiten. Arauak egitea badakigu hemen gauzen danok zer dan, badakigu goitik bere etorriko direzela hainbat zuzentzeko gauzak eta hori zeuzerren normala dela, behintzat hau abia puntua da. Besterik ez. Uste dute nire
orain arte beti guretzeko herriaren bitartez, herriari guretzeko, ez dakit, aktuazioa beti izan da ona, zerak egin direnean, edo dena egin denean, eta ez dakit, zurea bada, zure gauza bat bada, baitu, ez dizte, bere bai, ez da, ardure, baina taldearen gauza bat bada, onartuta taldetik, onartuta etorri bada, benetan ninduten da. Unai, ez bada argi lotu, argitu gure dotzut. Argi eta garbi esan gure dotzut, ez dutela esan, zugetik. Esan duzuak kangeratuko dela eta... Geratuko da esan dutena, akta irakurreko. Ez que uste dut txartu ulertu zula. Bueno, ojalá izatea horrela. Da, nire txutu txartu ulertu zula. Ojalá izatea horrela. Eta horrela izan bada, eta esan baduzue, parkatu. Uste dut, esan behar nuela. Bale, Unai. Bigarren punture pasako. Hirugarren aparkatu. Bai, ingurumen eraginaren azterketa bateratua dokumentuaren behin-behineko onarpena labagokio. Hau zeren hasierako abenduan onartu izan, eta atera zen Bizkaia ofizialen urtarrilaren 7an, eta, ondea 45 egunez egon da jendaurrean, eta, hori bidea dokumentuen sartu egin da, eta, azorik agitzen. Bai, Iru? Gu abstentu gara. Eti? Gu baiezko. Niri baiezko. Hemen abstentzioa, Hemen berdin da, ez da, zer da airearen gauza bat edo. ez da guri. 6 boto aldeko eta 2 abstentzio.